irratia. Bonjour, ni hao, ciao, привет, konnichiwa, salam alaikum, hello, namaste. Denok baliogarria eta beharrezkoak garelakoz, ongi etorri lau haizetara irratira. Egunon entzule guztioi, hemen gaude aste santu bezperan berriz ere Etxarriko San Donat eskolatik zuzenean, laugarren irratsaioari hasiera ematen. Laugarren irratsaio honi hasiera emateko eta zuei denei ongi etorria ematen oraintxe HH lauko ikasleak entzun dituzue. Laguntzei apartak izan zarete. Lau haizetara irratian gaude zuzenean, eta hau astera doa. HH lauko ikasleen sarrera entzun ondoren, somatuko duzue gutxi gora bera zerren inguruan hitz egingo dugun, ezta? Elkartasuna izango da irratsaio honetako gaia. Laugarren irratsaio honetan beti egiten ditugun atalez gain, elkarrizketak, abestiak, atal berri eta interesgarri batzuk ere sartuko ditugu irratsaioan zehar entzuten joango zaretenak. Beraz, adi eta gozatu lau haizetara laugarren irratsaioa. Besterik gabe, hau astera doa lagunok, entzun eta disfrutatu. Aurrera! Bueno, irratsaioa apartoni hasiera emateko, ohikoa den modura, eskolako txikienekin hasiko gara. HH2 eta HH3ko ikasleak martxa pixka bat jartzera datoz. Eta abestitxo bat, abestu eta dantzatuko digute, irratsaioa energiaz hasteko. Aupa talde, aurrera!
lagunak, zaru zure kudunak, maitasuna eskatzen. Zaru zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batzen. Batzuetan ispilu ez dutela laguna. Ikusi nahi ez dena erakusten dizuna. Besteetan bideri ez dutela laguna. Ispilu izateko zuri eskatzen dizuna. Zainu ditzazu lagunak, zaru zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen, zainu ditzazu lagunak, zaindu zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen. Batzuetan bi beso, ez ote da laguna. Ekaitza etortzean, babes ematen dizuna. Batzuetan bi esku, ez ote da laguna. Bidean erortzean, zurea behar dituna. Zainu ditazu laguna, zaindu zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen, zainu ditzazu lagunak, zaindu zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen. Ireki bihotzak, jolastu nahi alduzu nirekin, jolastu naiteke zurekin, osoagoak eta ederragoak, ez algara biok elkarrekin. Jolastu nahi alduzu nirekin, jolastu naiteke zurekin, osoagoak eta ederragoak, ez algara biok elkarrekin. Zainu itzazu lagunak, zainu zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen, zainu itzazu lagunak, zainu zure kudunak, maitasuna eskatzen. Batari da bat zaintzen. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Yen, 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 sangana mule. Yen, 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 sangana mule. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Aquí vamos los negritos con el son calabazón, aquí vamos los negritos con el baile de Chango. Txalo bero bat, ederki egin dute gure HH2 eta HH3ko ikaslek. Martxa ederra jarri digute eta denok abesten eta dantzan aritu gara. Hau pazuek talde! Pa meter candela a la culebra, pa quitar la lengua a la culebra, aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Que mire usted pa esa boca que parece un farallón, que mire usted pa esos ojos que madrina los bichos. Pa meter candela a la culebra, pa quitar la lengua a la culebra, no le temo a la culebra que la mato con Chango. Jarraian, LH bosgarren mailakoen txanda da. Hauek, apirilaren 5ean Etxarriko plazan egontzen elkartruke azokaren inguruko informazioa partekatuko digute. Guk dakigunez, egun berezia eta polita izan zen, eta jende asko gerturatu zen. Beraz, adi eta ea zer kontatzen diguten. Aurrera talde, zuen txanda! Aquí vamos los negritos con el son calabazón, aquí vamos los negritos con el baile de Chango. Pa meter candela a la Kaixo entzule maiteok, ongi etorriak gure irratsaiora. Gu
ko 5. mailako eskolako ikasleak gara. Gaurkoan, apirilaren 5ean, herrian ospatu zen lehen elkartruke azokaren berri eman nahi dizuegu. Dakizuen bezala, gozan egoera larrian daude pertsonei laguntza ekonomikoa eskaintzea, izan da azokaren xedea. Eta bide batez pairatzen ari diren egoera salatzeko intentzioarekin aritu ginen lanean. Elkartruke azokaren berri emateko asmoz, gaur zuzenean gogotsu zuekin gara. San Donato eskolak, Andra Mari ikastolak, Sakanako mankomunitateko zerbitzuak, Etxarriaren azko gizarte zerbitzuak, Nafarroako gobernuak eta voluntario talde batek antolatu zuen azoka. Postuetan, Andra Mari ikastolako eta San Donato eskolako ikasleak aritu ginen lanean. Azokan postu ezberdinak egon ziren. Bigarren eskuko gauzen merkatua, jolas kooperatiboak eta aurpegi margoketa, postren salerosketa, pultxeren txapen eta eskularen salerosketa, eta gazako interesgune puntua. San Donato eskolakoen postua 4. izan zen. Hau da, gu pultxeren txapen eta eskularen salerosketa arduratu ginen. Motez berdinetako eskumutu horrekoak geneuzkan. Hauek eskolako atsedenaldietan egiten aritu ginen eta oso harro gaude salmenta bikaina egin genuelako. Lan eder egin genuen. Gehien saldu zena pultxerak, jostaioak, kaftzak, hau da, marrokiarrek egin zituzten aragizko ogitartekoak eta gozoak izan ziren. Arduradunak gu bezala pozik daude. Azoka arrakastatsua izan zela eta salmenta ugariak izan zirela adierazi digute. Eguraldi ona egin zuenez jende askor bildu zen merkatura, eta arratsaldea festa giroan garatu zen. Parte hartu dugun ikasleek oso pozik gaude ekintza hau helburu solidario batengatik egin zelako. Eta Palestinako herriari elkartasuna adierazteko ekintzak izan duen erantzunarekin. Hontaz gain, palestinarrak jasaten ari diren genozidioa salatu nahi dugu. Hasieran aipatu bezala, azoka bildutako dirua Gaza laguntza humanitariorako bideratu da, eta saldu ez dena Nafarroako familia pobren artean banatu da. Gurekin azokan partu hartu duten 2 ikasle ditugu, Marua eta Naiara. Zer motibatu zaitu azokan parte hartzea? Lehenik eta behin, Gazakoek bairantzeari diren egoera, lagundu nahi nuen. Azokan parte hartzea esperientzia aberasgarria izan da. Zer ikusi duzu ekimen honetatik? Gure ekarpen txikiak ere eragin handia izan dezaketela ikusi dut. Nola sentitu zara azokan? Ni oso ongi aritu nintzen lanean, eta herriko jendearekin hitz egiten ere bai. Beste urte batean berriz egiteaz hitz egin zen, eta guk espero dugu hala izatea. Gure partetik hau da dena, bikaina atera zen, eta zuei hau helaraztea plazerra da. Oso ondo pasa genuen eta zuek ere ondo pasa zenuten ez? Espero dugu azokak Gazari lagundu izana. Aupa Gaza, gerrak bukatu! Aquí vamos los negritos con el son calabazón. Aquí vamos los negritos con el baile de Chango. Pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra. Aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra. Aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Oso interesgarria talde. Kontatu diguzuenagatik, badiruri esperientzia polita eta denontzat aberasgarria izan zela. Gainera, lehenengo aldia izateko jende asko hurbildu zen eta egun polita pasatzeko aukera izan genuen. Hurrengo urteari begira, berriz ere azoka egiten bada, bertara gerturatzea eta parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Oso ondo talde, goazen aurrera 4 haizetara irratiarekin. Baina geuk esan da zurekin hitz egin nuen aldian eni
nituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean. Galdera bat du zuentzat irratintzuleak. Zuek, erosketak egitera etxarriko dendetara joaten altzarete? Ala telebistan ikusten dituzuen anuntzietako dendetara edo internet bidez erosten dituzue gauzak. Jakingo duzuen bezala, azken aldian geroz eta ohikoagoa da jendeak herriko dendak alde batera utzi eta internet bidez erosketak egitea. Ohitura pixka bat aldatzeko eta herriko dendetara gerturatzeko eta bertan kontsumitzeko, HH5 urteko ikasleak etxarriko denden anuntziok egingo dizkigute. Animo, ekipo! Zurekin hitz egin nuen aldian, ezin bukatu esaldi bat, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten Etxarri oso txikia, ez izan etxarri daukagu bertan. Denda txikia ditu. Okindegia eta pastel goixoak egiten dituzte. Gaztandegia, belar berdea eta begiak eta ardiak egiten duten esnarekin, gazta oso gozoa egiten duten, nola jainge. Arategiak, ardi behi hauntz eta potxoken arabea saltzen dute, eta murgesak goixoak. Eguneko arren fresko saltzen dute. Arraindegia, eguneko arren freskoa saltzen dute. Etxarrin dena handia ditugu. Eta ez ditugu bakarrik elikagai denak. Liburu denda, arropa denda eta botikak erosten ditugu. Gure gaian gustatzen zaiguna txutxe denda da. Bai. Eguneko. Astelena. Txarriko plazan azoka jartzeulakos. Etxarrin erosita asko sobeki. Eta txutxeren da gustatzen zaigu. Guri, neri ere. Txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen naiz orain, ezin bada ez dugu eginen, edo agian bai, edo agian bai. Oso polita HH5 urteko ikaslek prestatu diguten elkartasunaren inguruko atal berri hau. Beraz, badakizue, animatu herri txikietako dendetan gehiago erostera eta gutxiago internet bidez. Gora herri txikiak eta gora 5 urteko ikasleak. Aurrera goaz!
Elkartasunaren gaiarekin jarraituz, LH6 mailakoek elkarrizketa bat prestatu digute. Ziur nago oso interesgarri izango dela, beraz, adi eta ea zer kontatzen diguten. Aurrera talde, zuen txanda! Country boy, way and I never put down that pork chop and salt. And we fell in love on the boulevard. Aurreko ostiralean, mailako ikasleok Etxarriko Jolandarekin uraren inguruko tailer bat egiteko aukera izan genuen. Jolandak Felipe Rinaldi Fundazioan lan egiten du. Kaixo Jolanda, zein da zure lana Felipe Rinaldi Fundazioan? Kaixo egunon. Felipe Rinaldi Fundazioan 3 pertsona gaude lanean, eta nik eramaten dut fundazioko kontabilitatea, eta gero nire lankideekin batera, eta beste lurraldetako erakundeko lankideekin batera, pentsatzen ditugu proiektu sozialak edo denen artean egiten ditugu. Eta beste alde batetik ere bai, beste lurraldetan dauden bizi egoerari buruz, gure gizartean ere berri ematen dugu. Horregatik, aurko uraren inguruko tailerra bazuekin egin dugu. Zer da nazioarteko lankidetza? Zein sailetan egiten da lana eta zein da helburu nagusiena? Nazioarteko lankidetza da nazioen arteko elkartasuna. Nazio ezberdinek helburu sozial batera lan egiten dute. Ikusten dugulako gizarte mailan gero eta ezberdintasuna handiago dagoela. Jaiotzen zaren lekuaren arabera, badauzkazu baliabide ezberdinak edo aukera ezberdinak zure bizia eraikitzeko edo garatzeko. Horregatik nazioarteko lankidetzan lan egiten dugu, munduko pertsona guztiak eskubide eta aukera berdinak izan ditzagun gure bizia garatzeko, ez? Eta lan egiten diren arloak izan daitezke osasuna, hezkuntza, ingurumena, elikadura, horiek dira. Ze proiektuetan ditu ONG? Ze proiektuak ditu ONG honek? Zertan aritzen da? Felipe Fundazioak badauzkagu edo elkarlanean gaude orain El Salvador eta Nikaraguako lurraldeetan, eta lan egiten da, lehen esan dizuedan arlo hauetan, ez? Normalean, lurraldoietako pertsonekin, berekin elkartzen gara denak, eta denen artean pentsatzen dugu ze aldaketak egin ditzazkegun, edo ze ekintza egin ditzazkegun, beraien bizia hobetzeko. Baina beraiek dira proiektuetako protagonistak. Proiekturen bat laburki kontatuko diguzu? El Salvadorren badugu haurtzaro proiektu bat, Sonsonate komunitatean, bertako familiek eta gurasoek komentatu zuten hanko haurtzaroak bazozkala gaixotasun asko, ez? Eta proiektu honek arlo asko lantzen ditu, baina igual osasun gintzan egon da aurrerapen gehiena, ez? Ikusten zen hango aurrek bazozketela gaixotasun asko, eta denak elkartu ginen, eta ikerketa bat egin ondoren, ikusi genuen gaixotasun hori ur kutsatua daten zutelakoz zela. Horregatik eman ziren formazioak, ingurumena ere ibaiak eta garbitu ziren, eta gero banatu ziren biofiltro batzuk, eta biofiltro horiek erabiltzen dira ur hori garbitzeko. Orduan, orain osasunean behintzat asko hobetu dute. Nafarroan zenbat erakunde zaudete lanean? Nafarroan egongo gara 60 erakunde horrela, eta normalean gure artean ere elkarlanean egoten gara. Batzutan hausnarketak egiten ditugu, gehienak arazo berdinak lantzen ditugulakoz, eta badenen artean irtenbide bat bilatzeko. ONG eta lan egin aurretik beste lanen bat izan zenuen, zergatik aldaketa hori? ONG batean lan egin aurretik beste enpresa batean egiten nuen lan, baina pertsona migratuen eskubideen alde egiten zuen talde batean bolondrez bezala nenbilen,
eta erabaki nuen profesionalki dedikatzea edo lan egitea sail honetan. Ikasketa batzuk egin nituen, eta horrela aldatu nuen lanez. Kooperante bezala ibilia zara, ze proiektuetan parte hartu duzu? Bai, orain dela hilabete bat justu El Salvadorren izan nintzen, han elkarlanean ditugun proiektuak bizitatzen. Orduan gure lana da, joaten garenean beste lurraldeetara, hanko jendearekin elkartzea eta hango erakundeekin elkartzea, eta ikustea zein den hango errealitatea, ez? Eta gero denen artean biltzen gara, eta lehen esan dizuedan bezala, hausnartzen dugu, ariketak egiten ditugu, erabakitzeko zelan atera dezakegun aurrera. Sakana maila lanen bat burutu duzu? Sakanan badago talde bat, Sakanarrera arana ditzen dena. Guk aldarrikatzen dugulako Sakana ongi etorri aran bat izan behar dela, eta denak daukagula lekuan Sakanan bizitzeko. Eta elkarte honek batez ere pertsona migratu eta refuxiatuen eskubideen alde lan egiten du. Eta hainbat ekintza egin izan ditugu eta egiten ditugu gizartean. Mila esker eskaini dizugun tailerra eta elkarrizketengatik. Yolanda, oso interesgarriak izan dira. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko, plazer bat izan da. Mila esker. Berdin, agur. Agur. Zubide berri bat egiten zure alboa jarrita, zurekin eman gura ditut urratsak, hurbildu naulki baten korrika. Mundu bizi nahi du, Itxuen begiakin ikusi, korrontelarriekin entzun gura dut. besamotz eskuekin urtzi. Ze elkarrizketa interesgarria talde. Entzuleok, zuek bazen egiten zer den ONG bat eta zelan egiten dituzten bertan? Hauek nola funtzionatzen duten eta gertutik ezagutzeko aukera eskaini digute, LH6 mailako ikaslek. Beraz, eskerrik asko talde eta zorionak egindako lanagatik. Bizi minez gura dut bizi, Fibrosidunek lezerna sartu, Esklerosiarekin dantza egin nahi du, Egiptoen azalean sartu. bi aita eta ama nahi ditut, 5 buru, 20 besoen zango. Zer moduz irratsaioa entzule maiteok? Gustora altzaudete? Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da, baina lasai, hau ez da bukatu oraindik eta, asko daukagu esateko, beraz jarrai dezagun. Hurrengo atala berezia bezain polita izango da. Gure eskolan ditugun hizkuntza ezberdinak erabiliz, LH4 mailako ikaslek asmakizunak kontatuko dizkigute. Ea asmatzen dituzuen. Beraz, belarriak prest, entzun eta asmatzera. Gogoratu, erantzuna badakizue, eskolako telefono zenbakira deitu. 948 56 00 03 zenbakira. Aupa talde, zuen txanda! Zer dela eta zer da lepoa bai eta bururik ez duena, besoak bai eta hankak ez duena, zer da? bat ezabatuko ote ditut. Non nagoenean zeharkatu nahi dut. No, Davide egokiak aukeratuz. Etxean, itxaron nazazu. Denez da itzuliko errepidean, segi bitartean. Etxean, itxaron nazazu. Denez da itzuliko
Zer dela eta zer... Zein da? Oraindik barrenak ez ditu sendatu. Itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean, itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean. Zer dela eta zer da lepoa bai eta bururik ez duena, besoak bai eta hankak ez duena, zer da? Itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean, itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea. Komiseta! Bai, Oso ondo, zorionak! Naiz eta galduta ibili. Kolore eta margo irudi eta marrazki zure oinak gozatzeko nabil. Ni narrazki. Gainean ditut trabeska mila ari. Arabiako ipuinetan nabil egalari. Zer naiz? Kolore eta margo irudi eta marrazki zure oinak gozatzeko nabil. Ni narrazki. Gainean ditut trabeska mila ari, Arabiako ipuinetan nabil egalari. Zer naiz? Naiz eta galduta ibili bidean. Han bakarrik sentituko naiz etxean. Itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean, itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean, itxaron nazazu, denez da itzuliko errepidea, segi bitartean. Maiatati deitzen diguzue? Kaixo, ze mailako zeate? Esan, Hirugarren maila. bale, eta erantzuna? Lanpara magikoa. Ez. Ez? Ez da lanpara magikoa. Beste aukeran bat? Hankutxik ibiltzen gea bere gainean, dira koloretakoak. Arabiako ipuinetan agertzen dira. Ditut urratsak, hurbildu naulki baten korrika. Mundu bizi nahi du. Itxuen begiakin ikusi, gorronte larriekin entzun gura dut. Besamotz
eskuekin utzi. Joan eta joan, bidea egin nahi duzure ondoan. Elkarrekin badakin nora noan, nik zure irriparra daroan, zuk nire irriparra eroan, bizi poza dugu auzolan. Bizi minez gura dut bizi. Ze mailatakok zeate? 3. maila. A ber, berriz, beste aukera bat, esan? Dromedarioa. Ez! Naiz nahi dudana zurekin baino enaiz izango. Joan eta joan, bidea egin nahi dut zure ondoan. Elkarrekin badakin nora noan, nik zure irriparra daroan, zuk nire irriparra eroan, bizi poza dugu auzolan. Kaixo, ze mailatakok zeate? Lehenengo maila. Lehenengo maila, a ber, esan? Alfombra. Bai, alfombra, zorionak! Inoiz bizipozarena. Bizipozarena? Irribarrearen ipuina. Kontatu. Piztuta argia igurtzita magia ipuñetakoa nauzu txit mirezgarria nor naiz? Piztuta argia igurtzita magia ipuñetakoa nauzu txit mirezgarria nor naiz? Utzi da zu bide berri bat, egiten zure alboa jarrita. Kaixo, ze mailatek deitzen diguzue? Kaixo, 3. maila. A ber, esan 3. maila? Lanpara magikoa. Bai, orain bai, zorionak! Besamotz eskuekin utzi. Enorbaizuk emasamortuko ontzia deitu didate. Ondarrezko itsasoan enabil, urik gabe. Bizkarrean korkor bi banitu, egamelu nintzakete. Enorbaizuk ebasamortuko ontzia deitu didate. Ondarrezko itsasoan nabil, urik gabe. Bizkarrean korkor bi banitu, egamelu nintzakete. Zer naiz? Bia eta hama nahi ditut. 5 buru, 20 besoen zango. Bakarka ezin du bat naiz nahi dudana zurekin baino enaiz izango. Joan eta joan, bidea egin nahi dut zure ondoan. Kaixo, 3. maila? Dromedarioa. Bai, zorionak, dromedario asmatu duzue. Bizi poza dugu auzolan. Las adivinanzas en castellano. Blanca por dentro, verde por fuera. Si quieres que te lo diga, espera. ¿Qué es? Irribarrearen ipuina. Kontatu. Bazen behin, gizon bat, bibotearen azpian irribarrea ekarri zuela. Eta neska pirata batek
eraman zion. Gero, hijito familia batek ikusi zuen neska irribarrea zekarrela. Eta beraiekin eraman zuten. Neska? Ez, irribarrea. Ah. Mailako zeate? Laugarren maila, Laugarren maila, esan, bota. la pera. Pera? Bien. Oso ondo asmatu dezue, zorionak. Hori da. Eta nik daramat, zu dakartzuna. Vuelo de noche, duermo de día y nunca verás plumas en ala mía. Vuelo de noche, duermo de día y nunca verás plumas en ala mía. ¿Qué es? Kaixo, laugarren maila berriz? Bai, Esan. el murciélago. Sí, muy bien. Oso ondo asmatu dezue, zorionak. Met you when I was a little nappy head boy, and I never put down my alto saxophone. Buck jumping down on a boulevard. I couldn't wait to blow my own horn. It ain't wrong for you to play along, playing this song till you die. Come on, come on. In this world with a lot of problems, all we need. Now in English. I have hands but no arms. I face but no eyes. What am I? I have hands but no arms. I face but no eyes. What am I? You're so genuine. You got that something special. Didn't you know? I just need you. Yeah. You. Yeah. You. Come on now. Met you when I was a little country boy, and I never put down that pork chop and salt. And we fell in love on the boulevard. If you was Jenny, I guess I was for it. Now it ain't wrong for you to sing along, singing this song till you die. In this world with a lot. Kaixo, zenbagarren mailako zeate? Kaixo, zenbagarren mailakok? Kaixo, Kaixo, seigarren mailakok zeate? seigarren maila bai. Bale, esan. Badakizu erantzuna? Bai, Esan. a clock. Yes, very good. Oso ondo. Something special. Didn't you know? I just need you. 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 I'm tall when I'm young, and I'm short when I'm old. What am I? I'm tall when I'm young, and I'm short when I'm old. What am I? That's all right. We done a lot of living. We working overtime. Don't need another million. You got the gold mine. I love the way you're living, 'cause you're so genuine. You got that something special. Didn't you know? I just need you. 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 Kaixo, zenbagarren mailakok zeate? Seigarren maila, Seigarren maila, esan erantzuna. Kandel. Yes, very good. Oso ondo, zorionak.
Ziur nago, azken hilabete hauetan ikusi duzuela telebistan Palestinako herria sufritzen ari den egoera gogorra. Irratsaio honetatik, bigarren mailako ikaslek beraien elkartasuna adierazi nahi izan diete, Gazan dauden pertsona guztiei eta bereziki bertan bizi diren aurrei, gutun batzuk idatziz, eta mezu positibo batzuk bidaliz. Beraz, hartu zuen lekua talde eta zuen txanda, ziur zuen mezu guztiak entzungo dituztela eta. Haizea dator Jordain ibaiatik, soinua mediterrano itxasotik, Mohamed Aldurra umearen gefiti, jaman nidea dinatuen aitarekin, posible alda bizitza berreraiki, baiez beste muru bat erori, Jerusalengo portan jende hati, Damasko atetik helduko juare, yala, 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 Ramala. Yalla, yalla, Ramala. Yalla, yalla, Ramala. Yalla, yalla, Ramala. Ha. Kaixo, Gazako lagunak. LHB klasekoak gara. 7 urte ditugu. San Donatoko eskolan ikasten dugu. Etxarri aranatzen. Eskolan honako egiten dugu. Matematikan zenbakiak ikasten ditugu. Hizkuntzen idatzi egiten dugu. Fitxak inglesean fitzak egiten ditugu. Zuekin gaude eta bihotzez opa dizuegu. Pozak, amets politak, inderra eta bakea, agur bero bat, bigarren mailako ikasleak. Yalla, Ramala. Yalla, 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 Ramala. Yalla, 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 Ramala. Txalo bero bat ekipo, ze gutun polita idatzi dezuen eta zenbat mezu positibo bidali dizkiezuen Palestinako pertsonei. Ziur nago ilusio handia egingo diela. Eta zuek bezalaxe, guk ere eskolatik gure indar eta animo guztiak bidaltzen dizkiegu. Eta bizitzen ari diren egoera lehenbailen amaitzea espero dugu. Lan zoragarria talde. Aurrera goaz laua izetara irratsaioarekin. يلا نمشيو نزوروا في العائلة والأصحاب، نمشيو في فلسطين الحرة، نمشيو في حفلة رمالة. يلا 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 رمالة. يلا يلا رمالة. Irratsaioaren amaierara iristen ari gara jada, baina jarraian LH lehenengo mailakoen txanda izango da. Hauek, hilabete hauetako urtebetetzeak zeintzuk izan diren aipatzeaz gain, datozen egun berezien, irteeren, liburuaren eguna, inguruko informazioa partekatuko digute. Beraz, aupa talde, aurrera! Vam encendre una foguera on cremar tota la pena per deixar enrere el temps, per renéixer de les cendres. Amb el veure de les bruixes vam omplir-nos de saviesa per fugir... Kaixo lagunak, hauek dira martxoan eta apirilan egon diren urtebetetzeak martxoan. Peru, Unax, Osine, Asil, Ainara, Izaro eta Oiana. Apirilan Paule Alain, Ibon
Pepe, Enar, Peio, Aiora, Arai, Kepa, Jon, Ryan, Nerea eta Nuarren urteak izan dira. Oso ongi pasatu izan espero dugu. Eta LH bat eta LH bi oiora joango gara asteartean. Eta LH hiru eta LH lau beintza Labaienera joango dira ekainean. Liburua den eguna ospatuko apirilaren 28 eta 29 eta 30 jaurdeerak egingo ditugu. Amb els mobles de deixalla i cadires que no aguanten, amb fotos que em donen grima i les cartes que el banc envia, amb quadres que no canvien i roba que xinxa es cria, amb les sabates que fan mal i el mal d'ossos del carcamal. Zenbat informazio eta zein ongi azaldu ekipo. Hirugarren hiruileko hau bete-betea daukagu, baina egun polita ditugu aurretik. Zorionak talde, lan oso ona! Amb els deures que no he fet, tots els euros que em retrec, les multes que han arribat i els carnets d'identitat i la folla publicitat, tots els mapes del passat i l'uniforme de soldat, les eines que no reparen i els costums que no em preparen, passaport de mala mort, tot el foc. Porto el foc de la foguera de Sant Joan, que crema la pena, crema la pena. Porto el foc de la foguera de Sant Joan, per cremar tot allò que ens fa mal. Bueno, eta ikasturte honetako laugarren irratsaiarekin amaitzeko, LH-ko ikasleak kultur ezberdinetako abestiak abestuko dizkigute. Abestiak ezagutzen badituzue, ez egin zalantza eta abestu, guk hemen egingo dugun bezala. Hau patalde, berotu eztarriak eta aurrera. Zuen txanda! Ziko alitzaizkio begira ontza datorka bira lumako paritu dizkio tximeleta legera atera da jolasera miruaren bizkarrera igo da eta badoaz gora iparrerantzegan batera elkarri putz eginik eta elkarri tirata ezin dena posible da ez zaigu ezin darrik ez gogorik falta orain airean goaz egaka biegoetan dardaraz handago buztanikara ai bera erortzen bada aurrera Tasun horren islada da, guztiak euskaldunak garen arren, familia guztiko kideak ez dira etxarrin jaio, beste herrialde batzuetan baizik. Eta herrialde desberdinetan izan Marroko, Tunez, Aman komunean dute arabiarrak direla. Aiman, Anas, Firaz, Ilina eta Bilalen familien kultura irudikatzeko honako abesti hau aukeratu dugu. Aia zein, goazen denak kantatzera.
Pasaren astea gure gelan lagun berri bat iritsi zen. Ekuadoretik hain zuzen, hala ere gelan ere baritugu herrialde horretan jaio ziren familiaren batzuk hala nola. Nikoren aitatxo, Emiliren amatxo eta aitatxo, eta Josua eta bere familia guztia. Ekuadorekoa oso entzuna da Mi lindo Ecuador abestia disfrutatu. Con amor hoy yo quiero cantar. Sí, señora, mi lindo Ecuador. Con amor siempre debe vivir. Por donde quiera que tú estés, ecuatoriano soy. Y mañana recordarás, harás todo ese inmenso cielo azul que un día cobijó. Ese amor que tienes aquí, y te hará regresar al fin a tu lindo Ecuador. Con amor hoy yo quiero cantar. Sí, señora, mi lindo Ecuador. Con amor siempre debes decir. Por donde quiera que tú estés, ecuatoriano soy. Y mañana recordarás todo ese inmenso cielo azul que un día... Nikoren amatxo Errumaniatik etorri zen, etxarrira bizitzera. Errumanian oso ohikoa omen da Dulce Galbena gutuie abestia. Goazen denak elkarrekin. Komşuya bana yaram. Me-a pus mama o gutuie. Și se concentră Oi, confidas. Aș mușca o dar mă doare, mă cuprinde un fel de Cabena gutie. Când treceam, Parcă se
galbenă dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Lampă la fereastră, toată viața noastră. Laiaren amatxo bertakoa da. Eta abesti hau proposatu digu guztion artean abestu ahal izateko. Guantanamera, haupa talde, goazen abestiarekin. Guantanamera, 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 yo soy una merero, soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Y antes de morir yo quiero echar mis versos del alma. Y antes de morir quiero echarme el alma. Guantanamera, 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 Guantanamera. No me pongan en lo oscuro a morir como un traidor. No me pongan en lo oscuro a morir como un traidor. Yo soy bueno y como bueno moriré de cara al sol. Berdinekoak garen arren guztiak elkartzen gaituen hizkuntza da euskara. Batzen gaituena eta munduaren aurrean berezi egiten gaituena. Hori da gure taldearen, gure eskolako familiaren kultura. Guk euskaraz abesti aukeratu dugu, guk euskaraz egiten dugu, elkartzen gaituena delako, zu zergaitik ez? Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handik nekez. Euskaraz, zu zergaitik ez. Euskaraz, zu zergaitik ez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara itxaso bin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxaso bin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara zu zergatik ez.
Ze energia talde, nola bestu dituzuen abestiak eta zen olako martxa jarri diguzuen hemen. Gainera, oso aberasgarri izan da guretzat hizkuntza ezberdinetako kantak entzutea. Zorionak, ekipo! Qu'importe là où je vais, tant que j'ai l'audace de tenir la main de l'autre pour aimer le temps qui passe. Dans tout ce que je fais, la rage et l'amour s'embrassent. Qu'elle soit mienne ou qu'elle soit vôtre, la vie nous dépasse. Que vendrá, que vendrá. Entzule maiteok, plazerra izan da ikasturteko lau haizetara elkartasunaren inguruko laugarren irratsaioa zuekin partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan dugu. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi eta bertan parte hartu duzuenoi ere. Espero dugu gustatu eta guk bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, ondo segi, disfrutatu oporrak eta bueltan gaude lau haizetarako 5. irratsaioarekin. Bitartean, ondo izan eta zaindu entzuleok. Aio! Escribo mi camino sin pensar dónde acabará. Que vendrá, que vendrá. Y escribo mi camino. Si me pierdo es que ya me he encontrado y sé que debo continuar. Puisque nous sommes ici sans savoir ce qui nous attend un peu plus tard, laissez parler, mon instinct me guérit. Puisque tout cela est bien trop court, j'aimerais jusqu'à mon dernier jour, jusqu'à mon dernier souffle de vie. Que vendrá, jusqu'où j'irai, j'en sais rien, sin pensar, sans penser à demain. Que vendrá, escribo mi camino. Si me pierdo es que ya me he encontrado y sé que debo continuar. Lau haizetara irratia.